Bruxismoa. Jende arruntak hortzak sakatzeari, igurtzeari edo karraska egiteari esaten diogu bruxismo. Garunean estimulu automatizatu bat bezala sortzen den mastekatze muskuluen naigabeko asaldura da. Bruxismoa baduzu, hortzetan igadura pairatuko duzu, edo hortzekin estutzeagatik ezpainetan edo masailaren inguruan markak, edo artikulazio temporomandibularrean mina, edo muskulu maseteroaren hipertrofia, lo edo esna zaudela, berdin du. Egun, faktore psikosozialak dira bruxismoa eragiten dutenak, estres eta antsietate handia duen gizarte batean bizi baikara. Fisioterapiatik matraila hezurraren, artikulazioaren eta inguruko muskulaturaren mina tratatuko dugu. Gainera, matraila hezur eremu osoa bizkarrezur zerbikalarekin konektaturik dago, eta hori dela eta zonalde osoa baloratu eta tratatu beharko dugu. Atxeden hartzen ari zarenean, bea ezazu non jartzen duzun mingaina. Hortzen atzean goiko ahosabaian pausatua egon beharko litzateke. Goiko eta beko hortze bakitzaileek elukete elkarrukitu beharko. Berrikusi ahoa zenbat irekitzen duzun. Goiko eta beko hortze bakitzaileen artean 3 hatz sartua izatea litzateke normalena. Zonalde orofaziala erlasatzeko ariketa erraz bat da ondokoa. Maseteroan presioa behatzekin egin, ahoa pixka bat irekitzen duzun bitartean, ahoisteko presionatuko dugu eta hainbat aldiz errepikatuko dugu oinazerik sentitu gabe. Fisioterapiak mugimendua berrezartzen eta mina gutxitzen lagunduko dizu.